Irratia. Haustura ala erreforma, bigarren atala, atzoko eta gaurko gudariak. Bane, harritzen nintzen, Monzon, bera, zenbizalako izan da, aristokrata bat, eta holako, nahiz oso atsegina eta oso urrulekoa izateko doaina izan, beste mundu bateko baldeza sentitzen genuen. Osea, horrenik esaten nola arraio herriko ditutukola, berri galdetu nion. 36ko gerraren porrota oinordetzan jaso, eta aukera berriak ireki zituen belaunaldi baten zuzeneko lekukotasuna da, Jose Manuel Pagoaga Peixotorena. Ez nibizena adartara bereala joaten zena. Ez da zureko, ezakitzu hori. Begira, Mexikotik etorri nintzenean, lehenbizia zeginen bizitzen Pauen, da gero etorri egin Donemen Lorentzunera, Mendebarrera, eta emazte eta biok izan ginen konbitatuak, bazkantzera urtubira. Da joan zen urtubira, emazte eta biak, eta hau bera kontatzen ditea. Arkatzen dira baratzean, lorategian, hobeto esan da, hemen baratzea ditzen dute, baina guretzat lorategia da, hemengo kaloinerra batekin, euskaldune, euskaltzalea, idazlea ere, ez dut esan nahi izena, eta Monzonek, eguno jauna eta bonjour. Denbora ederrak inabeza, biztek erantzuten dio. Hirugarren aldiz, Monzonek, biztek erantzuten dionean, eta Monzonek euskeraz erantzun, kaloinerrak esaten dio Monzoneri, jauna, hori ez da hemen ibiltzeko hizkuntza. Emozionatu egiten nahi zelako itzki. Orduen, bedakik. Agor! Ez nauzu gehiago zuen ertan ikusiko. Horra esten da Monzon, manengo herrietan antzerkiak antolatzen, antzerkiak idazten hasia zen, baina hor ja gehiago sartzen da, Lazabolen eskutik ere, Lazabalekin batera ere, ez esan marko nuke. Da hor hasten dira, letako antzerki lanak eta iparaldean, iparaldeko jendearekin, jende xumearekin lana egiten. Beraz, nire ondorioa da, garbi dago, Monzon herrikoitu zela euskeraren eskutik. Hori niretzako evidentea da. Gero, Monzonek, zerbait garrantzizko zuenean, eskatzen zigun itzordua guri. Da orduen, normalki, bilagun izaten ziren hautatuak bere gana joateko. Talako batean, bialdu ginduzten Arpala eta biok. Da sartu eta bere gana, azten zaigu oso bero hitz egiten kas alternatibaz. Oso bero. Txondituak ez, oso pozik. Bukatzeko esaten digu. Uste dut, hemendik aurrera, zuen eskutik ibili behar gundekela. Arrolak erantzuten dio bereala. ¿No le parece que eso sería bueno que lo dijera públicamente? Posiblemente. Baina begira, ni lehenbizi naiz abertzalea, gero kristaue eta gero demokrata, eta nire kristautasunak eragozpenak sortzen dit zuen alde azaltzeko horrela.
Argala, ukondoak, belaun gainoen zituela lurra begire gelditu zen, eta nik jarretu nuen hitz egiten ezak zertaz. Dalako baten, Argala zutitzen da, bera botx ederra gehiago botx ederra zuen eta kantatzen du lerro bakarrau. Mendizabal zazetaren urrena, Mendizabal zazetaren urrena, kantatzen du. Monzo gelditu zen Muñeztarria jota. Benetan jota. Markatu momentu bat. Zutitu zen, joan zen. Itxe egiten genuen salatik, oial batek gordeta, bizaldian zegoen jangela. Deitzen digo handi minutu batera, zatuzte. Mai gainean oial baten gainean jarrita, 3 baso zeuden ardo sorta banakein. Neure hitzekin, bidea argitu dirazutelako, zuekin topa nahi dut. Argala ez. Beinaran Pagoaga zuei eskar. Bueno. Berriz pasatu ginen zalaga, Mozon jarraitu zuen berarekin. Izu barria da gero, Zuen gutxi konturatzen geran idazten dugunez zezaten dugun. Eta bar. Urten genuen, Argalak zuen sistema kritikoki bilatzen zuen bestearen iritzia. Kotxean zartu orduko galdetek, eta parake. Erdi asmatu du. Argalak, no creas. Por mucho cuidado que uno ponga al empujar, siempre corre el riesgo de conseguir el efecto no deseado. Hitzak grabatuta gelditzen direna. Por mucho cuidado que uno ponga al empujar, siempre corre el riesgo de conseguir el efecto contrario al deseado. Sonsen. Esta vez no. No sé cuántas veces he estado, neberak euskaraz egiten, ez horretako nik ondo ulertzen zuen euskara. Ez zuen egiten, aspalditik zebilen euskararekin. Zenbat aldi hona izan etxe hortan, lehenbiziko aldia tragoa eta zinta. Da kontu eda, handik depura oso gutxira, Monzonek agertu zuen, enbatan idatzi bat, nun azaltzen dan gure alde, oso lainuki, bere estilo hori baizen. Pasarte hau, aipatzen dut, esan daitekelako eta nik ala sentitzen dut, Monzonek hilarte erabiliko zuen deiar oiu ozena antxe zurtu zela. Atzoko eta gaurko gudariak. Teresforo Monzonek idatzi zuen Txikia kantu ezaguna, Eustakio Mendizabal etako militantearen omenez. 1973an hil zuten Txikia Espainiar poliziek, Peixotorekin batera ihes egiten saiatu zenean. Monzonek 2 belaunaldiren arteko lotura egin zuen kantu hartan. 30ko gerran Eusko Gudarosteko komandante izan zen Kandido Sasetaren heriotza gogora ekarriz. Herriarentzat biak hil baitziren. Utopikoak ekarriko duzute Euskadiko askata!
Kas alternatiba, nik esango nuke, karo, erreza da inbeste urte pasa ondoren irakurketa egitea, ez? Agian ez da garaiko irakurketa. Kas alternatiba hasiera batean izan zen eremu antirrepresio bat, horeretan sortutako, talde batek sortutakoa, baina gero horrek dimensio hartu zuen, eta orduan nik kas alternatiba baino gehiago nik usten dut lagundu zuena izan zala nolabait austuraren, austuraren ispilua edo austuraren alde daudenak hauek dira. Eta Telesforo Monzon izan zen hortan ikur nagusiena, ez? Gero parte hartu zuelako Herri Batasunaren sorreran eta bar, baina ez, nik usten dut erbesteko eta garai horretako erbesteko eta gerrako izan ziren ez dakit personaje ezagunak asko daude, ez bakarrik Telesforo Monzon, ez aipatuko genuke esate baterako Miguel Amilibia. Miguel Amilibia gerra garaian zan pesoekoa, eta azkenean Herri Batasunara junzan, zergatik austura. Felix Likiniano zenetekoa, zenete gainera ez zuen Euskal Herriko eremua rekonozitzen, baizik eta are gehiago esaten zuten Espainia Norte, Kantabriarekin eta Asturiasekin bilerak egiten zituzten, eta azkenean Felix Likiniano etaren gandik oso gertu egon zan, ez? Eta beste batzuk, esate baterako Eli Gaiastegi sortu zuelako jeltzaleen lehenengo estizioa, eta biztan da gero belaunaldiak izan dira, egungo Eli Gaiastegiren 3 biloak oraindik kartzelan daude. Bai, egon ziren alderdi ezberdinetan, austuraren alde sinisten zutena, gerturatu egin zirela, naiz eta aldez aurretik ibilbide amankomun bat ez egin, ez? Telesforo Monzon dudari gabe izan zala, horren personaje adierazgarriena, gero gainera bere izaera eta nortasuna zan bezala, beste mendeko 19. mendeko hitzaldiak botatzen zituen, jeltzaleen artean bazegoen Telesfororen antzeko beste bat, ez, Manuel Irujo gerra garaian justizia ministroa izan zen Espainiako gobernuan, baina horrek nolabait lotu zuen esaldi, ez bakarrik esaldia, baizik eta izaera bat, ez, eta orduan garai horretan ez dut uste hitza egokiena denik, baina modan jarri zan edo gutxienez asko erabili zan atzoko eta gaurko gudarien aldeko edo manifak eta bar nolabait lotura. Horrek eman zion ezker abertzaleari lotura egiteko ibilbide aproposena, eta nik usten gainera esan asmakizun bat, baizik eta egiako bat, ez? Gaur egungo ikerketa soziologikoa egingo bagenu, esate baterako, ez? Jartzarren, eta haren militanten artean, gurasoak, Aiton Amonak eta bar, egon dira, gerra garaian galtzaileen tokian edo eremuan, burrukalariak izan dira, nolabait transmisio bat egon da urtetan zehar edo hamarkadetan zehar. Kaixo, Itziar Aizpuruan atzaizue, eta 82 urte bete ditut. 1936ko Frankoren estatu kolpeak, bigarren errepublikari, Espainia guztiari ondorio oso latzak ekarri zituen, eta oso bereziki Euskal Herriari. Ditadura oso gogorra izan zen, eta guri egindako eragina hain latza izan da gaur arteraino irauten ari dena. Guri herri nortasunaren aurka eta herria bera ezabatzear izena eta izana nahi izan zen.
40 urte latzoietan, eskoletan, irakaskuntza osoan, euskararen desagerpenean, zigorrak, kartzelaldiak, harreman sozialak, hori guztia ezabatu nahirik eman zen diktadura hori. Langileriaren esklabutza ere, ideologikoki eta baita ere fisikoki izan zen. Falangeren ideologia izan zen, oinarri. Eta Euskal Herria, Frankoren eta morroi guztien botapean bizitzeko. Hor, zein alderdi politikoak eta nola erabaki zuten beren bizitza. PNV, EAJ, PNV, momentu hartan katakumbetan zegoen. Etzan agertzen, nik esaten dut zerbitzutik kanpo. PSOE atzerrian, PSOE ezagutu dugu, Felipe González etorri zan nian, bere jardune politikora, ja Franco hilda gero, orduntxe ezagutu genuen militantzia PSOErena. PSOE ez da inoiz PSOEko militantzia kartzeletan egon. PSOEk ez du ezagutu zigorra. PSOE egin diote ezkerraldetik mina, baina naziotasunik ez diete kendu. Espainolei. PSOE atzerrian egon da beti. PT-ko militantiek bai egon dira, eta kartzelan ere bai. Eta hauek ere baina beren gidaritza kanpoan zuten. Kanpoko gidaritzapean egiten zuten lan. Orduan, Euskal Herriko gizartea eta gu, Frankoren ondorengoak, Gernikako seme-alabak bezala ditugu gure buruak. Guk ze etorkizun genuen gazte bezala bizitzeko. Ze etorkizun genuen guk aurrera begira. Eta besteentzat ere bai, baina geuretzat egiteko. Herria eraiki behar genuen. Euskal Herria eman behar genion gogoa bizitzeko, gogoa jarraitzeko, gogoa bera izateko, eta ilusioa. Orduan maila horretan, eskerrak 1918an eta 1919an Euskal Herriko Unibertsitateko gazte jende batzuk, ikasleak, Euskal Herri oroarko gazteria, bereziki berpiztu nahian, aztertze denbora bat hartu zuten. Azterketa bat egiteko, zein egoeretan bizi ginen, zein zan Europako egoera, munduko egoera, eta Euskal Herrikoa bereganatu nahirik. Hor, barneratu ondoren, asmoie guztiak, eta ondo eztabaidatu ondoren beren artean ikusi zuten ezinezkoa zela EAJ-arekin bat egitea, EAJ-aren proposamenduekin, zeren haiek bizitzen ari ziren kanpoan. Gerrak bialdu zituzten gidari guztiak kanpora. Eta kanpotik hartzen zuten berriak ez zuten zer ikusirik hemengo jardunarekin. Ze sortu zen ordun. Eta zer balio izan zigun. Euskadi eta askatasuna. Etaren sorrera. 75an, 76an abertzaletasunak eta sozialismoak bakoitzak bere aldetik zeraman borroka batzuk espainolak ziren, eta bestek euskaldunok. Euskaldunok badirudi ez genukela guk langilerik, edo hemen langilerek etzegoenik, borroka langileena etzegoena, ez, langileria zeukaten inolako aberririk ez, eta zeukaten langile borrokatu beharra. Eta aldiz, abertzaletasuna genuenok badirudi langileriarik egin zeikusirik ez genuela. Etako 5. biltzarrean izan zen sekulako jauzia politikoa, izugarria, eta ezain zen. Ez dut hemen bi borroka, lagunok, hemen herri bat dago eta borroka bakarra dago. Borroka horretan bi aldeak bat egiten dute, zeren ez gera bat izango, ez gera integralak izango induke gure borrokan, ez bagera abertzaleak eta ez badegu ezkerraldetik egiten. Maila horretan, ia jaiota geha, Jokin eta biok. Eta aipatzen dut Jokin Gorostidi, zeren zuek gazteok ez dezute jakingo, baina Jokin Gorosti Tolosakoa zen, Tolosan jaioa 54ean. Eta gero ezagutu ginen elkar, baina bera jaio zen ni bezala abertzale familian, eta langile giroan ere, bere aita langilea zen papelera espainolako langile,
eta Iokin ere 13 urtekin hasi zen ja lantegi baten lanean. Garai hartan estudiatu eta lan egin dana bat egiten zen. Zer nahi esan, lana zegoen. Eta estudiatu beharra ez, estudiatzea askotan etzan bialdu ere egiten, jendea zer behartzen lana, behartzen jatekoa. Eta oso gaztea hasten ginen lanean, baina ez genuen zorionez ez Iokinek eta ez nik ikasketak utzi. Eta Iokin, lantegitik alde batetik, lantegia zela, eta beste alderditik abertzalea etxetik ikasia eta euskaldun petoa, Euskal Herriaren askatasunaren alde sartu zen, eta zoritxarrez, Iokin 54 jaio, baina 76an hiltzan 71 urtekin. Hori esamina handiz diot, askotan egarrateatzen zait, esaterakoan markatu. Esan dizuet, zein naizen deban jaioa, eta euskararen aldeko borrokagatik sartu nitzenetan. Berazelako, askatasun integrala, zehatze zuen eskaintzen zuen bakarra. 72an nik debako ikastolako sortzailetarikoa naiz. Euskaldun petoa ginen, gara. Eta abertzaletasuna umetatik zigorrarekin ezagutu dut. Ezin izan dut euskaraz hitz egin eskolan, eskola erderaz ikasi eta euskaraz maitatu euskara. Orduan, hor genuen izugarrizko eta bizi osoan, nire bizi osoa dago euskararen inguruan bilduta. Bai erakundean sartzeko, eta baita ere politika mailan gerotik ere sartzeko. Eta orain bertan ere, militante sentitzen ez euskararena. Iokinek hau esate zion berazerraitik sartu zenetan. Egun nahietan Euskal Herrian bi alderdi politiko zeuden. Bata teori hutsean katakonbetan gordeta, bestea praktikan erreala eta. Hau gure herriko problematikari eratzuten zitzaion. Eta kontuan harturik, hau honela zela, haste naiz erakunde horretan militantzen. Non zeuden orduan, beren burua frankismoaren kontrako borrokalarizat zuten sigla guztiak? Gainera, giro abertzalearekin eta langile mugimenduarekin nuen harremana, zuzenari esker, goiz jabetu ahal izan itzen, gure herriak ere berean jasatzen zuen nazio eta klase zapalkuntza. Eta nik idatzita daukat, haure bai Iokinena, idatzita daukat hau esaten. Biltzarreko eta idatzita zutik baten, Biltzarreko hizkuntza ofiziala euskara izango da. Euskara Euskal Herriaren adierazpenerako eta sorkuntzarako tresna izan behar du. Euskara proiektu nazionalaren ardatz. Zen hor, hau da nere tokia. Hirurogeigarren hamarkadan ematen da, Baskonia liburuarekin Krutbigek sortzen du Baskonia liburua. Bueno, liburu horretan ikusten dut gogor kritikatzen du jeltzaleek erabilitako gauza batzuk eta bereziki euskararekiko duen jarrera, ez? Eta adibidez jartzen du Krutbigek Jesus Mari Leizaola lehendakaria, euskalduna, baina bere seme-alabek ez dakite euskaraz. Ez die transmisioa ez da egon. Hor ematen da aldaketa Krutbigen salaketa abiapuntua esan daiteke. 70. hasieran etako militante batzuk, militanteak esan nahi dut, goiko militanteak zuzendiretzakoak eta bar, erdaldunak dira bakoitza, argala esate baterako euskaraz ari izan ikasten, baina erdalduna, Pertur erdalduna da, baina baita ere euskaldun asko daude. Eta 75etik aurrera, edo pizkat beranduago, hor ematen da kriston saltoa, eta euskalduntze prozesua izugarria da.
Eta hori ez da ematen esate baterako frankismoren gaiaren estarbestean, eta ez da ematen ere errepublika garaian edo sortzen direnean sindikatu abertzaleak edo sindikatuen. Eta gaur egun normaltasun osoarekin gutxienez ezker abertzalearen komunidadean eta beste batzutan Gasteizko parlamentuan, bai Katalunian, bai Euskal Herrian edo Galizian, gure hizkuntzan aritzea normaltasun osoarekin. Garai horretan salto izugarri izan zen, euskalduntze prozesu potente bat ematen da, eta batzutan kokatzen gera lorpen politikoetan, baina lorpen sozialetan gizarteari begira izugarriak dira ikastolen sorrerak eta estanda eta izugarria da. Eta beti aipatzen ditugu, aipatu dugu Monzon, aipatu dugu beste izen batzuk, Argala eta bar, baina hor milaka eta milaka persona ari dira lantzen beste edo jorratzen beste esparru batzuk gaur egun, normaltasun osoarekin aipatzen dugu, baina aipatzen dugu kaseko sorrera esate baterako, garrantzia izan zuelako, baina ikastolena alfabetatze prozesua ere izugarria izan zen, kultura mailan, hor dugu, lehen aipatu dugu, Etxamendi eta Larralde, baina hor daude beste abeslari batzuek, gizon eta emakumeak, eta nik usten dut, askotan aipatzen da historiadoren artean, Errepublika garaiko egoera Euskal Udaberria izan zalako. Hor badaude poeta batzuk, Lauaxeta, Lizardi eta bar, baina 70. hamarkadakoa are gehiago. Gaur egun hauetan ari gera Arestiri buruz hizketan. Aresti da adibide bat, baina milaka adibide daude. Aresti izena du eta poesia ederrak aita edo amaren etxean defendituko dut. Baina ikastolak eta euskera alfabetatu zirenak edo erdaldun mundutik euskararen mundura iritsi zirenak edo zein tokian edo auzo elkartetan eta bar, estanda 75etik aurrera. Ez Karreroren eriotzarekin, baizik eta nik esango nuke 75etik aurrera. Euskal bigarren udaberria, ez dakitagian ausartago da esateko, baina nik esango nuke Republikarena baino importanteago izan zala. Analisia, Floren Ahoiz, Iratzar Fundazioa. 1975ko aberri egunera deitu zutela esango nuke indar antifrankista denek, obedentzia estatalekoek ere bai, eta gaur eguneko begietatik behintzat arreta deitzen du, nola obedentzia estataleko alderdiek ere ikusten duten aberri egunerako deialdi bat egiteko beharra. Testu inguruan agian hobetu ulertu daiteken deialdi bada. Bai, hori da antifrankismoaren bilakara historikoaren nolakoa izan zen, ez? Frankismoaren lehen urtetan oraindik ere errepublikatik edo gelditzen direnak dira oposaketa burutzen dutenak, protagonizatzen dutenak, gero makisa, oda gerrilla eta bar, gero denboraz badoaz agertzen beste eragile batzuk. Ez da PSOE egia esan frankismoan ez zuen bat ere protagonismorik izan, gero Franco hiltzenean inguru hartan berragerazi zen, baina lehenago desagertuta zeon, batez ere PC izan zen, Espainiar eskalan eta bar, agri ziren beste eragile batzuk. PC-tik joandako batzuk eta beste eragile batzuk, elizakin lotua batzuk, beste batzuk ez, sektore berriak eta bar, zen industrializazioa gertatu zen, olatu migratoria handiak Espainiar estatuan barna eta bar. Eta testu inguru horretan oposaketa antifrankistak hartu zituen Espainia Errepublikaren garaietatik diferentzia edo aldaketa batzuk. Eta horietariko bat izan zen, hain zuzen ere, nazio aferaren trataera. Hau da, oposaketan nagusitu zen Espainiar estatuaren nazio anistasunaren ideia, eta horri nolabait erantzun politikoa eman behar zitzaiola barkatu nola eta autodeterminazio eskubidearen aitorpenetik.
Eta hori uste orokorra zen oposizio antifrankista, batez ere ezkerrekoan, ez? Eta hori lotuta zegoen garai hartako beste eztabaida batekin, eta zer egin behartzen edo ze eskatu behartzen Franco hil ondotik edo Francoren diktaduraren bukaeraren ondotik, ez? Eta hor zeuden bi paradigma, bi eredu nagusi, bereina bordora guztiekin, austura eta erreforma, ez da? Austura zen azken finean diktadurakin nolabait hautsi, krimenak zigortu eta estatua garbitu, nolabait aparatuak eta bar, eta mozketa bat egitea. Eta bestea zen nolabait frankismoaren sektore batzuekiko akordio baten bidez, poliki-poliki egin behartzela, patxadaz eta legetik legera. Gero etorri zen, hori erreforma zen, ez? Eta garai hartan, Franco hil aurretik kasik inork ez zuen erreformaren apologia argirik egiten. Hor, ideia orokorra, diskurso partekatua, bereina bardura guztiekin, ez da? Bazen austuraren beharra, ez da? Frankok prestatu zuen monarkiaren itzuleraren kontra, eta horrekin lotuta zegoen estatua bera ulertzeko modu bat. Maila sozioekonomikoan ere eraldaketa bat planteatzen zen, hor eskuin esker ardatzare bazen, baina nolabait lotuta zegoen frankismoa estatuaren batasunarekin eta zentralizazio, gehiegizko erabateko zentralizazioarekin eta deszentralizazioa, anistasuna, hizkuntza anistasuna, euskararen defentsa gurean, 4 herrialdetan, Araban, Gipuzkoan, Bizkaian eta Nafarroan, hori oposaketa antifrankistaekin guztiz lotuta zegoen. Hanet zegoen, esan ezagun, antifrankismo, nolabait, anistasun horren kontrakoa, bintzat deklarazio publikoetan. Bero beste gauza bada, espainolismo bazela, eta gero argiki asaldu zen denboraz, ezta? Baina garai hartan normala zen. PSOE edo beste hoi bezalako alderdiek Euskal Herria termina, Euskadi termina gehiago erabiltzen zen garai hartan, erabiltzea ulertuta Euskal Herriko 4 herrialdetan eta kaso askotan 7 eta autodeterminazioa hitz egitea edo aberri egunera deitzea. Gaur egun hartzen ditugu alderdi batzuen diskursoak eta ez da egun horretan zer ditu eta baizik eguna bera salatzen dutela edo kritikatzen dutela aberriaren kontzeptuaz batez datozela. Bai, bazetozen eta gainera aberria hitz egiten ari garenean 7 herrialdek osatutako herrialdiaz ari ziren euskararen alde eta autodeterminazio eskubideren alde, hau da, independentzia lortzeko aukera barne. Hori zen orduko giroa. Hor, honai aipatzen ari zinenarekin, iaia, gaur oso aktuala den, ez? Estatuaren plurinazionalitate hori, nik esango nuke, azken urtetan ez dela asko entzun oraintxe arte, alegia. Azken, Sánchezen gobernua ezarri zenetik eta bapatean berriro ere eztabaidaren, puntu gorenean edo ageri da termino hori, ordukoaren terminoetan ematen du, ez? Eskuina nazio batasuna eta indarra eskatzaile edo eraldatzaileak izan daitezken edo aldaketaren investiduraren gehiengo hori ditzen den horrek, iaia batzen duena hori bera termino hori dela, aurrerapen sozialek ematera noski. Bai, tamaia batean da orduan etzelako hori konpondu. Ez, hori azken finean bazen da Espainiar estatuaren errealitatearen argazki bat. Espainiar estatuan nazio ezberdinak gaude, estatu horren menpe. Eta hori bitxia badare Espainiako eragile batzuek hobeki ulertzen zuten eta aitortzen zuten duela 40 edo 60 urte orain baino, ez? Baina orain egia da bilakara bat evoluzio bat gertatzen ari dela, ezta? Hor dago galdera batez zergaitik gertatzen ari den evoluzio hori. Badu garrantzia, batez ere azterketan ibiltzen garen ondako, baina praktikan ez da importante. Importantena da gertatzen ari dela, ez da? Bestela hartzen dira halako mezuak. Bakit, eta egia da, esan daitekela, Espainiar estatuan gehiengoak osatzeko beharra dela hori lortzeko edo horri atea irekitzeko arrazoi nagusia, eta behar bada egia da, ziurrenik egia da. Baina politikagintzan kasi maila batean berdin da, zen politikagintzan importantena efektuak dira. Orduan aukera egon badago, eta egia da, zuk esan bazala, gai horiek nahiko blokeatuta egon direla, hamarkadetan, eta orain berriro mai gainean daudela. Hori nik uste du lotuta dagoela ere Euskal Herriaren evoluzioarekin, eta bereziki Katalunian gertatutako prozesu soberanistaren bestondoarekin, hori lotuta dago, gauza bat eta beste agerian jarri da
Espainiar estatuak ez duela arazo hori konpondu, ez autonomian estatuarekin, ez azkeneko hamarkadetan etorri den autonomia estatuaren berformulazio regresibo batekin, bir zentralizazio bat gertatu dena, nahi bauzu, marko legal aldatu gabe, baina praktikan batez ere Tribunal Konstituzionalaren erabakien bidez, baina ez bakarrik. Eta bir zentralizazio bat gertatu da de facto, baina horrek ez du lortu arazoa blokeatzea. Ez du lortu, eta ekarri duna da hortxe dagola, ezta? Orain beste giro bat egon daiteke, ikusi beharko da noraino iristen den, egia da, PSOE eta beste estatu mailako alderdi edo indar batzuek behar dutela soberanista eta nazionalisten babesa, bestela ez dago gobernatzerik, eta nik uste dut batzuengan behar bada instalatu dela ideia hori ez dela kojunturala, baizik eta nahiko egiturazkoa izan daitekela, hau da gauzak aldatuta ere etorkizunean hala izanen dela. Ez da nolabait norbaitek behintzat eskuineratze, munduan barna dabilen eskuineratze, eta Espainiar estatuan errosendoak dituen olatu, horri aurre egiteko nekez osatu daitezkela eta nekez egin daitezkela politikak eta iniziatibak Espainiar estatuan soberanistekin kontatu gabe. Eta horrek mahai gainean jartzen du, behar bada, Espainiar estatu mailako indarroiek ulertzen dutela gauza badela eskuinari aurre egiteko babes kojuntural bat, eta bestela babes hori luzatu nahi izan ezkero behar diela bestelako akordioak. Eta akordio horietan modu batean ala bestean dagoela estatuaren bermoldaketa bat nazioanistasunari nolabait erantzuna emateko. Eta bai, maila batean historia inoiz errepikatzen, baino egia da ziklikoki batez ere konpondu ez diren arazoak itzultzen direla, eta Espainiar eskalako ezkerrak ies egin nahi izan zion eztabaida horri, autonomian estatua barkatu eredu horren bidez, eta baina 50 urte pasata hantxe dago arazoa, eta oraingoan behar bada ez dute ies egiterik izanen, goizala beranduago gogoeta hau egin beharko dute. Nuestro primer secretario, el compañero Felipe González. Eibarko astelena frontoia, 1976. ¿Qué duda cabe que este pueblo ha sido el pueblo más oprimido por la dictadura? ¿Quién puede dudar eso? ¿Quién puede dudar que es el pueblo que más ha luchado por zafarse del yugo de esa dictadura? Nadie puede dudarlo y todo el mundo rendimos homenaje a esa lucha. Compañeros, imposibilitado de seguir utilizando la garganta, solo puedo decir Gora Euskadi, Gora Euskadi, Gora Euskadi Akatuta. ¡Viva el socialismo! Lander García, historialaria. 50 urte atzera joateko, sare sozialetan askotan erabiltzen den esamolde bat erabiliko dut. Agian zuek gaztegiak zarete, baina egon zen une bat, nun Euskadi terminoak egun Euskal Herriak duen zentzu politikoa zuena. Ziurrenik Euskadi Askatasuna erakundearen izena horren adibiderik garbiena da. Baina oraingoan fokua jarri nahi dut 1975ean. Orduan, Lapurditik, Don Ibane Loitzunen, grabatu zen kanta bat, Euskadi izenburua zuena. Bitartean, Hego Euskal Herrian, Franco sinatutako azken salbuespen estatuaren errepresioa pairatzen zen, erailakoak, ehundaka atxilotu, torturatuak, gerra zikina, errepresioa eta bar. Bitartean, borrokatzen zuen jende asko, eta borrokan eroritzen zen jende asko ere bai. Orduan, esan bezala, Lapurditik kanta hau grabatu eta argitaratu zuen Errobik. Bere izena Euskadi da. Bere letra Daniel Landartek egin zuen, eta mezu hau bidaltzen zuen bere letrak. Euskadi hori da neure berri zaharra, neure berri bakarra, neure berri ederra. Euskadi, zuretzat naiz ni, izanen beti gudari.
Haustura ala erreforma lana, Naiz irratiaren eta Iratzar Fundazioaren elkarlanaren emaitza da. Naiz irratia.